Da bikaina maitu. Kontzan irabazita, Ligan B nagusitu. Olako palmaresa egin badozue lortu, askoren dana dala ezin da ukatu. Saltzamendi batetik gureko neuke aipatu. Aranberri patroia ezin dut nik astu, baina arraunlari guztiak behar dira eskertu, eta atzetik dabiltzanak baita gogoratu. Bermiotarrak garata daukagun onena zuen zaloak dira, ematen deuskuzuna, behar dugun indarra da dugun kemena. Eta zelan eskertu ez egunero lanien dabiltzan guztieri izilien. Juntako kideak, estrepu egileak, kotzeko konduktore zein kontu egileak. Eta azkenez eskerrak Bermeoko udalari da proiektu honen diran babeslei. Abia eta Etxebaster, baita Eneperi, Izagirre, Isabel eta Foldu Aldundiari, Campos, Inpeska, Enagaz, baita Anabakeri, Tekuni, Coca-Cola eta baita Albakorari. Baten bat itzi badot, parkaida zuen euri, da mikroa pasatuko dautzat, Bermeoko alkateari. Benetan, gaur lortu dena, ez da erreza lortuko beste urte askotan be, eta disfrute garaipen hau. Garaipen hau, azkanin temporada guztiko garaipena da, gaur itxosupetako estropadik ikusi du, bai atzo bai, eta ude guztizen zehar benetan ikuskizun ederrak emondozku, eta talde hau benetan bikaine da, eta disfrute eta arrogoteko moduri behar da. Azkenien olako talde bat eitzie, gauze asko gaitzik pasaten da, ezta? Arrazoi asko. Euretariko bat, Bermion dauen arraunzaletasunen berotasune. Eta espero dut, olako garaipen batek, arraunzale gizau ekartie gure herrire, benetan beru hau bizitzi arraune, eta urte askotarako intzarra okitzie, eta arraunien urte askotan demostratie Bermio handizu dela, eta irebazten dakigule itzazuen. Bestalde batetik, bebai zelanez, ekipo direktibo eta tekniko guztizari be, hemen bakotzak berana aportaten dau, eta aportazio horreri esker lortu de, udea guztizen lortu dena. Zelanez arraunlarizek. Arraunlarizetakuz itxosupetekoek. Pentsatzen dut dizela, kirolari onenak, hori ikusitze da, eganera pertsona moduen be, nik goraipatu gure dotez, ze horri itxosuen ez da irabazten bakarik forma fizikoegaz,
beste forma mentala eta beste gauze kalidade humano handiko jentie da, eta hori gure dut goraipatu gure arraunlari zena. Ekipo ona, patroirik onena, eta patroien atzetik duzen danak be, benetan gora zuek asko balio zuie. Jon, eskerrik asko herri guztizen partez, lortu dozune handize izan da, ez bakarrik emaitzak aitzik, baizik eta arraunzaletasun hau berotu dozulako, eta dan hori erakutsi dozulako apurtzuek arrauna zer dan eta zelan disfrutatu behar dan. Eskerrik asko Jon, da zeurio da berbie. Koroa ederra hau, 50 kilo pisatzen duten koroa ederra hau, zue den hori eskeitzeko. Mila esker dan hori, hemen txekaude. Irabazten duen, 5. liga da. 5. liga izateagatik, hau betirako Bermeon geratuko da. Eta horren meritua eta nerea, eta gurea. 5 liga hauetan irabazi duten arraunari guzti, entrenatzaile guzti, bereziki herriko Patxi Bilbao 2 liga irabazi ditu 5 hauetatik, kulpa gehiena berea da, beraz, hau Bermeo guztiarena da. Ez da, gaur arraunean egon geran guztiona. 5 liga hauek irabazi dituzten, arrolari guztiei, 5 liga hauek irabazi dituzten entrenatzaile guztiei, direktibo guztiei, lantalde guztiei, afizio guztiari, beraiei eskenita, gaur hemen astinduko dugun bandera, eta hemen aurrean dako zuten korona ederra hau. Mila eskerran hori, eta hau ez da geratuko. Segi aurrera Berbio, eurre! Gorka Portoia, nunda gorka, astindu bandera! Zulaika gure veteranoa, astindu! Haupa Zulaika! Gure Galizia Regoskorra, Fernando Rua! Minutik egunero bere honena ematera etortzen zaigun Miguel Ruiz, txalo gero bat! Gure denon 2 metroko mutil ederra, Alain Kolunga! Ia Kolunga! Zuen udaletxeko funtzionamento guztia zuzen txukul mantentzen duena, eta Kantabrikoko arrolaririk onena, Jon Elortegi, txapa! Txapa! Bebati, gaztetasuna, Zulaika veterana bada, hemen gaztetasuna, Ibon Bazterretxea! Ekipio eman duen, Kontxa irabazle lehen arrolaria, ez Kontxa bakarrik, Liga irabazle lehen arrolaria, Iñaki Goikoetxea eta bero! Gure onarrutar bestean kamia, Mikel Azkarate, gaur hankeko debutatu duena. Hortu zarretik, gure beltza, gure eroa, Javi Polo! Barrutik itxasoa sekula ikusi entzuen mutilak. Pelotari txarra, arraunari karagarria, Jon Uranue! Eminoko bihotza, sentimentua, arnaza, dena, Mikel Ojeda! Duela hilabete eskaz, semetxoa Iker ekarri duena, esan nion. Berzait, semeak beti datoz, beso azpian, ogi eder batekin, hemen emaitzak. Gora Berzait, gora Berzaitzen familia! Aurtengo ikasle berria, estropada gutxi, baino lan asko egin duen mutila. Demora gutxin asko ikasi duena eta etorkizuna hementxe dago. Erlantz, egia! Aspaldi etorri zen Galiziatik, ez dekit zer esan, Galiziarra dan edo Bermeotarra dan. Bere Andregaiak Bermeotarra dala esango du honezkero. David Iglesias, Rizi! Eta herri berean jaiotakoa, baino ni baino desente Bermeotarra honezkero. Oskar Biude, Txila! Euskal Herriko
mutilik itxusiena, Euskal Herriko mutilik ez ezagunena, Euskal Herriko mutilik pelmana, Eneko Gorebeke! Gaztetasuna, baditugu gazte gehiago, badira 2 urte, 3. Bigarren ontzi bat ere martxan daukaguna, kaso gutxi egiten diogu, baina oso garrantzitsua da. Guzti haien izenean, Eneko Bilbao patroia eta Jon Hurtada arraularia, hemen dago benetako Bermiok etorkizuna. Gora Bermioko gaztea! Nere lantaldean laguntzen, lehengo igandan aipatu nahi bezalaxe, nire bizkarra zaintzen beti. Urduri nagonean, lasaitzen didate. Lasai egin nagonean, tensioa sartzen didate, espabilatzen haute. Hankak beti lurrean. Nire benetako bizkarzainak, Roke eta Borja! Laguntzaile gehiago, geure bizkarrak, giharrak, denak puntu-puntuan beti jartzen dituztenak. Aitor eta Borja, Gorka! Klubeko, direktibako, kide guztiak inor, ahaztu gabe, danak aipatuko banituzke aspertingo ginake. Badakite beraiek ze garrantzitsu dan, beraiek egiten duten lana, eta badakite bihar nerekin bilera garrantzitsua daukatela. Ea zer ateratzen da nortik. Hemen importantena hoai, talde guzti honen dana borobitzeko, udara honetan fitxaje berri eder bat izan dugu. Lehorrean asko lagundu diguna, eta berme hori, aurpegi, imagen eta ahots, eta hitz ezin hobea eman diona gure laguntzailea Izor Zabala! Ea inork ezautzen duen, ea zer esan nahi duen zerentzako, ea zer txalok botatzen izkiogun. Iker Zabala! Badakizu hau? Abila daukazu, lehengoan kontzata eta gauliga ekarri dauzkuzu. Haupa Zarzamendi, haupa gure Arraun elkartea. Patroirik hobiena daukagulako, Gorka, eta arraunlaririk hobiena daukagulako. Beste alde batetik, gogoratuko neuke Bermiotarbi egon dizela traineruen Mikel Ojeda eta Iker Zabala, eta Bermiotarrak behar duguzelako traineruan gazterik hasi behar dien eskamutilek arraunien, eta ia laguntzen badotxagu gaztiei, herriko gaztiei arraunin eitzen, eta herrizek be lagundu gaztiei, ez bakarrik traineruri, gaztiei bebai. Horrek gero etorkizune emongo dozkulako. Eskerrik asko da noi. Sincero agradecimiento, igual que siempre me acuerdo de mi familia, a todas las familias de todos los que integramos este equipo, sobre todo mujeres, novias, compañeras de viaje de los señoritos que estamos aquí en este proyecto, que sin vosotras no somos nada. Eskerrik asko. Lene aipatu detenen, eskerronak aipatu ditudanean, hainbeste urtetan hemen lanean egon den jende guztiari, bereziki hemen goiti bera begiratzen nahi naiz eta topatu dut, eta bada gizon bat, Bermiotar peto bat, ez dekit zenbat urte klubean lan egin dituena, eta oraindik ere, besterik ez bada loteria saltzen ere beti ere laguntzen diguna, 5 liga hauetan eta azken 20 urtetan, inor protagonismo zuzena izan badu klub honetan, gure bihotzeko Anton Txapeldun! Anton Txapeldun! Anton Txapeldun! Eskerrik asko, Anton! Bueno, dakoa agora, eta hemen amaitzen dugu. Bosgarren aldi
aldiz liga irabazleak eta koroa euren zaria. Txapeldurak, txapeldurak.